Hola, me llamo Eneko Martínez Goicolea y soy profesor de ciclos formativos. Y bueno, pues el premio o el trabajo que he presentado al premio es en un sistema de evaluación por competencias basado simplemente en la utilización de una herramienta, un software muy fácil, muy flexible, que es el propio Microsoft Excel. Entonces, con la Ley Orgánica de Educación, al traer de alguna manera el rediseñar los procesos de enseñanza y aprendizaje en todas las etapas educativas, pues trae consigo la necesidad de poder sistematizar un proceso de evaluación, ¿no? Entonces, esta herramienta lo que permite es seleccionar esas competencias y de alguna manera los ítems o las frases que queramos evaluar como criterios de evaluación, y asignando unas caritas, muy simple, unos emoticonos, pues, se extrapola a un número que luego se introduce como nota. Kaixo, hemen Usurbilgo Lanbide Eskolatik, Juantxo Mendikute eta Jose Mari Olazagasti, eta proiektua da ekimena iniziatiba gelan. Zergatik proiektu hau? Gertatzen dena da guk hainbat enpresakin eta hemen harremana dauzkagu eta beti eskatzen digute ikaslearengan, bere ezagutza aparte, iniziatiba ekimena behar dutela, jende iniziatibakoa. Hortaz, problema etortzen da hori nola landu guk ikasgelan. Proiektu hortan hortaz azken finean egin duguna da hori ekimena bultzatzeko hainbat ekintza ikasgelan egiteko, izendatu ditugu. Eskola batzuk bildu ginen eta galdeketa dexente egin ondorenen eta hausnarketa dexentea baita ere egin ondorenen, ja konkretatu ditugu hainbat ekintza mutikoekin geletan aplikatzeko. Hortik aurrera, Juantxok esplikatuko dizue. Beraz, iniziatiba edo ekimen hau garatzeko konturatu gera jakitasun asko dagoela, baino praktikotasunari lotuta ezer gutxi, eta helburuetako bat da ea gai garen sortzeko tresna batzuk eta tresna horiekin ondorio positibo batzuk ikasleengan ateratzeko.